gure umea, 6 urtera arte ez ginean joaten eskolara. Orduen, gu hausogoakin, posi. Ze orden, baserri guztietan egoten zen ume bilo bat. Gurien 3 ginean, alokoan 4, bestean 5, eta bertan baserrin geroen eken gendun kuadrilan duze. Eta desberdinetako gaina. Eta, bueno, nire anaizarra, asko ginelez 3 bat bestinatzen da anaizarra egon zan 12 urtera arte edo atxitxelarra bezuko baserzen. Han iseko kine hasi zuri. Eta, bueno, arek zerbait, gero etorri zain 12 urtekin, baina zerbait basekien, erderaz begiruse batzuk, eta arek zeuzer iz batzuk erakutzeak hasi ginen eskola. Baina, klaro, guk ez genduen jakin erderaz eiken. Orduan, eskolarako bidean niretzako izan oso gordina. Ze euskaraz erantzuten nutzen profesorieri, Don Gravileri, eta ez dutuzten, atzamarra, ipin atzamarra, da regli, inpaun, da kauin, da letxe eta bilurrekin kenduzkoet orduan bibiderrez hartzen nire. Eta horrela zan, eta ez zegoen txartu ikusia, ze haiketo etorten ze ikusten zeunien profesori, ez dut, que Don Gravieko alijo, sí, perdón, que la sangre, que la letra con sangre, hori, haitek esan da maiz hori, zeunan zidan geuz. 6 urtekin hasi nintzen ikasten, behar nintzako gogorra zan, da eskolan ez nuen joan gure, eta orduan handize izatutzen haitek. Hau, zeure erretik eskolara, baina karo, orduan, nire nahiek 4 urte gizia zuen, zitu ni baino gizia, da baina nik aiztotxik kutsillo bat egokin nuen, da baten esan dutzen, ez noa, venga, haitek esan dut, kutsilloak sartu gutzu. Orduan, joan zan, anaizarra negarrez, baserri esaten haiteri, haite etorrezan bizikletan, latigo batekin dezosten, edo eskolara, edo hauziko zaitu. Hola nik hasi nintzen nik oso, bilurre motozten eskolara bati. Eta gero hartu nion kristuena dizinua, baina horrela nik hasi nuen, nik erderaz. Bueno, ikasi. Ja, gaur egun, neko ondo denetzen, baina orduen. Frankok ze importantzi motzen eskuela obligatoria. La inculturación que había. Ni agrotanok, igual 8 urte edo, eskolan, etortu zuan falangiste bat, eta kontatuzkoa zenan, Franko zala kaudillo bat, herria salbatu zuena, eta jente humilentzako, dirigente handia zala, joan entzun etxera, egurdi hartan, da haiteri kontan, hauzi ikasi dut eskolan, da haite epizizan serio dezosten, hori da gezurra, da ni negarrez asintzen, haite zelan izango da gezurra, liburan itintzen du, nik irakurri dut, eta orden anaizarrak ezostean, oraindik txikia ez dakit, baina egun baten kontatuko zaitek eusak.